Kaixo, Oizeder Maio naiz, eta gaurko onkixin elkarrizketan, mitu mugimendua ondo baino beto ezagutzen duen pertsona bat izango dugu. Bera, Los Angelesen eman ziolako hasiera bere ibilbideari, eta gaur hemen izango da gurekin, Irati Santiago zinema ekoizlea. Bueno, Irati, ongi etorri, onkixin. Eskerrik asko izan. Podcast honez dara. Ni esker. Ilusio berezi egiten dit, ze, bueno, zuta tani ezagutzen gara, baina aurretik, Bai. txikitatik, Bai. eta orain berriz ere, begira, nun gaude, hemen, podcast batean, nizu elkarrezkatatzeko. Elkartingea. Elkartingea. Bueno, gai asko ditut zurekin komentatzeko, jo guazen orden batian, bestela izango da desastre. Vale. Zu ekoizlea zara, produktora bat duzu, ea ondo esaten dudan, porque hau off the record, galdetu diele, nola da zure enpresa? FF eta Films, no, idiomas querida, nola da? And Films. And Films, claro, porque Irati international da, ez benetan, zu gontzara estatu batuetan, horren inguruan hitz egin nahi dut, eta horrekin hasiko gara. Zu, claro, zer ikasi zenuen? Ni, nik Salamankan ikasi nuen, berez, eta gero komunikazioa audiovisual, ikusentzunezko komunikazioa, Salamankan nun, zeneraita Salamankakoa, eta nire familia oso Salamankatik datoz, eta neraita, pues, bi aukera mantziten. Edo Salamankan ikastezu, zu nahizu. Pues, ostras, aukera zaila, Eta ni, pues, uste Salamanka. Salamanka jun ginen. Osea, ni junitzen, ze gero nire ezpa Nafarro nintzun, Iruñen, porque etzun notatera, lo sient, esti, eta... Esti musu bat, hemendik. Eta Iruñen gatuzan, orduan, ni Salamankatik estatu batuta junitzen. Masterra anikasi nun, Chicagon, eta ekoizpen master bat, zine ekoizpenen, eta hortik ja Los Angelesea junitzen, Hollywooden lanitea. Bueno, eske, hola entzun da, ja titularra, Hollywooden lan egin dut. Nolako esperientzia izan zen. Hola, orokorrian, gero sartuko gea pixkat materian, baino... Vale, nian neonen, netzako zan ikaragarrezko esperientzia. Baina gero, bueltatu nintzen, eta sanun, ostras, ze pasada. Osea, uste dala, ez daki, sekta baten barrun, zaudenean, oso polita dela dena, eta gero sektatik ateatzen zanen esatezu, baina ez nun izan naiz. Olako, nere esperientzia olako izan zen. Karo, aktoren munduan Hollywood da, topena, ez da? Ez dakit ekoizle moduan ere, zuk ikusten dezu, eta ez dezu, ostras, eski jazta, hemen nago. Baina, karo, imaginatzen dut, suposatzen dut, hori izango dela, mundu krudela, nahiko postureoa, eta gogorra, ez da? Ez dakitenik adjetibo gauek erabilitut, baina bota zureak. Nirea botatzen bali maitut, igual. Fitiditos. Oroitzapen ona edo, ez dakit ona, zerbait gordeko duzu baino? Ez, oroitzapen oso ona daukat, ze oso gaztean nitzan, gero 29 urtekin bueltatu nitzan Euskadira, orduan, ez dut esango nera bezaroa, baina, ni 29 urte baino gaztegoa nintzanean, nera bezaroan neon. Orduan, klaro, nera bezaro hori edo etapa hain gazte hori pasatzeaan, horitzapen osonak dauzkazu. Baina, klaro, guain 34 urte izan da, ama bihurtuta esatezu, osea, enaiz horrea bueltatzen, neuk me paguen todo el dinero del mundo. Adibidez, hain krudela da, lazagize, baina zertan somatu zen nun zuk, adibidez? Humanitatea. Batez ere gizartea nola dagoen estrukturatuta, nola dagoen eginda, ze oinarrik dauzkaten. Olako gauzak, gaztea zeanen, ez diozu garrantzian dirik ematen, baina gero ja heldutasun batean eta ikuspegi landu batean ikustezu gauzak ez daudela ondo. Gizarte oso sexista, oso machista, bai, oso arrazializatua, asko, osea, arrazakeri pila bat dago, klaro, daukaten historioare bai, ez daude sendatuta nola baitez, osea, behaiek guain dela 50-60 urte izan zuten arrazakeri hori edo sistema arrazakerizatu hori ez dute ondo sendatu. Orduan, asko notatzen da. Gero, sexismoa, machismoa. Osea, ni bueltatu nintzen ja trampan zegoela. Nik esan nun, bueno, hemendikan, aio.
Osea, claro, ni bizitu izan nun Obamakin. Eta, claro, Obamak, pues, ez dakit, te prometía el oro y el moro, zan como, wow, kriston, aldaketa pila bat datozte, gizarteare bai, bueno, sumatze zan jai baten, Eta gero, bueno, gero ikusi zan, pues, nola buelta eman zioten segitun, eta bueno. Claro, mitu mugimendua, batez ere, 2017an sortu zen, ez dakit zu hortzinean orduan, ez da? Nola bizi izan zen unzuk, batez ere, industria barruan? Niretzako, inungo aldaketa gabe. Osa, aldaketa oso txikiak. Ni asistan bezala asenetan lan iten, gero gila da koordinatzaile moduan egon itzala serie baten, eta gero ja ekoizle moduan. Baina honetzako beti izan zen tratu berdina. Osea, oso barrenatutan eukan, ni ez banintzan juten, goizeko 3 edo igande batian, bazeola kriston kola, 11.000 pertsona gehiago, osea, nire ordezkatzeko, nire ordeziteko Orduan, ni hoi oso barrenatutan eukan. Eta orduan esatezu, pues, nire nagusiak deitzen dit goizeko 3 hartu ingoet, garrantzitsua izangoa. Eskubide laboralak ez daude ez dara horrez. Ez, en plan, ostras, goizeko 3, seguruna, pues, Paris Hilton ez dala etorri, pues, hartu ingoet, ze hoi oso garrantzitsua da. Eta, como, ez, barkatu baino ez. Orduan gauz horiek, izan zan, osea, gaztezeanen ez dezula ikusten, eta igual ez dizu molestatzen horrek, ez? Bueno, pues hartu ingo telefonua, o ez dakit, o inberdet lana 10 arte, o jaja, que guai, jiji, jaja. Baina, 34 urtekin, barkatu, badakizu zer dan, mugak badakizu baita jartzen. Claro. Muga gabeko gizarte bat. Nik hola ikusten dut. Hortxe, titularra. Bai, muga gabeko. Sexismo aipatu duzu, arrazakeria, ez dakit, zuk pertsonalki, bat bi edo dana jasan izan bar izan zenitun, edo? Bueno, arrazakeria asko ez, ni bai, nik uste, Europea, Espaini mailan ez, porque claro, galdetezuen nungo azean, eta zuk Euskal Herriko esaten bali mazu, pues, aio, osea, ez dute ulertzen. Baina, claro, bai Espainia aipatzen bali mazu, bueno, pues horrek, no, como latino bezala, ikuserazi... Zaku berean, ez da? Bueno, esken ikusten ez dakitela oso ondo kokatzen mapan, ez da? Europa, incluso. Keba. Behian, nahiko ego zentrista gertan. Bai, keba. Pues adibidez gauza, osea, komentario pila bat de, ez, Espainitik nator, Jose, ondo, ni guain dela bilabete Peru neon nitzan. Ok. Olako gauzak, osea, arrazakeria asko ez... Baina sexismoa bai. Baina sexismoa, txabal, pila bat. Adibidez. Pila bat, adibidez, nire nagusiak esaten, osea, bigarren solaio bat iten genuen lan, eta nire nagusiak ikusi, igogailu hartzen nula, eta esaten ziten, komen ez aizu eskailerak hartzea, porque gero soinekok ez dia ondo gehatzen. Ufa. Lako gauzak. Bai, Bai. Karo, zu momentu hartan, horrelako bat komentario bat jaso, eta... Hombre, ni pertsonalki, osea, berdin zitzaiten, olako komentariok, bueno, inoiz ez diate molestatu, baino esaten nun, pues bilarre bai, igogailu hartuko. Eta ez zire bai. Baino, ikusten nula, etzeula ondo, en plan, tio, ez. Eta zergatik bueltatu zeinan? Pandemiangatik. Porque, claro, osea, ni nire burua ikusten dut, igual norbaitek entzuten nahi balima dau, eta estatu batuetan lan egin badu, bere esperientzia, osea, batez desberdina da, eta hoi onartzet, ni nire esperientzia kontatzen. Noski, hau da, pertsonala, bai. Bai, ez dala, baino, ni, osea, ez, zeon, sekta bat bezala, ez, osea, zu sartzezea gurpil baten, eta ezintzea atera zure kabuz, hoi pasatzen zitzaiten nei. Adibidez, porque ni neukan Hollywood Oscar burun, eta beste guztia, etzan existitzen, claro. Ez nire gurasok, ez nire familia, ez derrez. Orduan, claro, zu sartzezea gurpile horretan, eta zu zure kabuz, ezin dezu atera. Orduan, niretzako pandemia izan zen, kriston miraria, barkatu, osea, salbuespenak salbuespen, baina niretzako, ze claro, ni, pues ya, ezin un lan gehioin, porque, claro, ja bota entziko guztien guztieik, osea, en plan, pues aio. Claro, pandemiakin. Bai.
Eta ez segurantzeik, ez ezerrez. Lanbide horrez dago? Ez, lanbidik ez dago. Orduan, klaro, gehatu ginen etxen, ez errin gabe. Eta ni pentsatzen, bueno, pues, etxea jumerko, naiz. Orduan, etxea bultatu nintzen, pentsatzen, ja urrungo urtean, o pandemia bukatuta, o lokesea, itzuliko nitzala. Bai. Baina ez, etxea jun. Eta orduan, klaro, izan zen, como, ez, zure ametxetikan esnatzezeala. Eta etxea bultatu nintzen, eta sanun, ai ama, baina nuneon naiz. Claro. Lehen aipatu duzuna, ez da? Bai. Sektatik bai, atera. Oida, eta sektatik atean nintzen, eta sanun, ostras, ez nahiz bultatuko. Karo, sekta batetik, bueno, ez dakiten ez, sekta batetik nidakidala, baina, suposatzen du, trantsizio hori zure lehenoko bizitzara, edo bizi berri bat sortzeko, etzala oso erraixa izango, ez da? Ez, terapia jun izan. Osea, bai. Izan zan egokitzapen bat. Osea, ni kontuatu nintzen ez neola ondo. Eta orduan hasi nintzen egokitzapen bat, eta terapian, eta sanuna, ostras, nune hona ez. Baina ber, nik hau kontatzet, ze nik iten itun 18 ordu lan, aste burutan ebai, dena zan ere nagusiek esaten zutena, dena zan objetibo bakarrari heltzea, osea, inungo, ez dakit, konortea galdu nun. Hoi ematen du, ez? Kontatzen detenen da, como, neon hain zentratuta, ideia irrealista baten, ez? Beste guztia galdu inula. Claro. Baina, claro, gero, esan beharra daukat, kriston esperientzia, asko ikasi nula, osea, claro, beste maila, osea, bai. Bintzat horrekin gehatu, ez? Horrekin gehatzen, naiz, osea, indetela lan, artista sospetsuekin. Vale, no, Paris Hilton, aipatu duzu, ez dakit. My friend. Gero dituko jo gusartzeko hemen. Adibidez, zer izan zan, hola, ja, Los Angeleseko esperientzakin bukatzeko, ze izan zan, topena, santzen una, wow, osea, profesionalki, hau bizitzea da, lo más, ze izan zan zuretzako? Pues, Will.i.ameko bideoklip bat koiztea. Oh. Bai, oso guai izan zan, bai, osea, ni bideoklipak ekoizten nituen batzutan lagunekin eta hola, eta hortikan sartu nintzen mundu horreta, eta lan egiten nune bai, paraleloki. Orduan, hoi izan zen, como, wow, ez dakit. Ja, eta, ez dakit, profesionalki bizizan duzun momenturik okerrena, edo ametxika iztona, edo esperientzia surrealistana, esaten, ai ama? Asko haude, asko. Ez dakit, lanea jun, eta, klaro, zaude, klaro, 18 ordu itezu lan, orduan. Bulegotik jutezea shoot batea, ez? Grabaketa batea. Eta hortikan jutezea ez dakit noa, eta hortikan falta da ez dakit zer. Orduan, iteituzu 11.000 buelta. Eta olako buelta batian, pues, eunitzen gizon batekin, eta gizonak esan ziten, ea nik nahi nun, bueno, pues, eskort bezala bihurtu. Nola? Eskort? Eskort, de lujo, de lujo. Ah, hombre, claro. Bueno, ez beintza eskertzen da, ez? Ostras, Baina hola gote pronton? Osea, lanean zaude eta... Bai, lanean zaude eta olaxe izan zan, eta da como, a ver, itxo, si gaur goizen gozaldu indet, eta guain nao hemen, osea, eske, ez dauken jongo zentzuik. Osea, Los Angeles da oso, ez dakik, gauza oso arraro bat. Behin sartuta zaudenen, edo zer gauza pasa ditu. Gaina, suposatzen dut, eskortizateko proposamen hori supernatural egin duzizula, ez? Bai. Oso oikoa. Oso oikoa da. Bai, claro. Ostras. Claro. Bueno, baina zuk esan duzuna, ez da, bintza, gatzezea hor esperientzia, eta horrek balio izan dizu, gero hemen, zuk ja, profesionalki, beste, zure ibilbidea jarraitzeko, eta hemen zure enpresare sortzen duzu. Bai. Eta oain hemen, hemengo esperientzia, nolakoa da, iratiz, ezea, ekoizlea, emakumea, bai. Eta ama, orain bai, gero amatasunean sartuko geha pixkat, baina nolakoa da esperientzia. Bakit, Los Angelesekin alden duta, seguraski, ezakit, errexago edo desberdinagoa izango da, baina... Bai, desberdinagoa, ez errexago zare. Baina, bueno, badaude gauza oso positiboak, eta badaude gauza negatiboak. Los Angelesen, bueno, estatu batuetan, herrialde kapitalista izan da, asko notatzen da,
erreztasuna gauzak ekoizteko, edo bueno, notatzen zan, nian egoenean. Hemen adibidez, sistema kapitalista bat ez daukagu, 100%, orduan gauzak agian pixka bat zailagoak dira ekoizteko, eta puntu sistema batetik pasa behar duzu, estatu publikoak eman behar dizu laguntza, orduan, bueno, gauza desberdina daude, bai eta ez. Baina, adibidez, humanitatea, gizartea, asko zobeto. Eskerrak, Nahiagot, gainera hemen, ikusentzun eta arte eszenikoen sektoreko emakumei zuzendutako elkartean zaude sartuta, bai. Eta zergatik, zer egiten du hemenek? Bale, ni sartu nintzen behar nun sare bat. Ez neukan inor, bueltatu nintzanen, eta horremesteko sexismoa jasan ondoren esan nun, ni emakumeak behar ditut nire bizitzan, porque jak gizonekin, sorry, but no sorry, ez zeindeke jo. Orduan, sare bat behar nun, eta puntatu nintzen, eta hortikan hasi nintzen jendea ezagutzen, eta batez ere zuzendarik zienak, ohiko zuzendari, Kristina Zorita guain dagoela, baino Izaskun Arandia ja ez dago, eta haiekin pixka bat ez erlazionatzen, eta hortikan, azkenen lortu nun, batzordekideen sartzea, eta guain, juntakidea naiz. Eta, hor zaudenetik, eta nola ikusten duzu edo, ze aurrera pauso eman direla uste duzu? Zer badakit, zinemaren munduan, lehen aipatu duguna, ez da, igual, derrigortuta daude, ez dakizen bat, produkzioan edo, ez dakit, edo irudian, soinuan, emakumezkoak izan behar dira, horrelako, aurrera pausoak edo egon dira, ez da? Bai, nire ustez aurrera pausoak egon dira, asko dago egiteko, hoi egia da, baina aurrera pausoak ikusten dira, adibidez, emakumezkoen kopurua igo eginda, emakume zuzendari gehiago daude, lehen baino gehiago, hoi oso positiboa da, naiz eta diru kopuru gutxienak lortu, hori guendikan borrokatzeko dago, eta nire ustez da, borrokatu egin behar da, eta era bakarra hau da, diskriminazio positiboa erabilitz, eta puntun sistema erabilitz. Baina bai egia dela, oraindikan kontzientzia gutxi dagoela, ekoiztetxe handien ez, baina ekoiztetxeen gan, orokorren. Bakarrik egiten dutela, adibidez, emakumeak sartu, puntun sisteman sartzeko. Eta ez benetan set bat edo grabaketa eredu on bat jartzeko. Ja. Horrekin dualidade badaukat, zen nahi pasa zait baita ere, gaur egun ni aurkezle lanak egiten ditut nire kabuz, eta askotan, pasa izan zait, aurreko urten adibidez, ekitaldi bat antolatzeko, eta enpresa batetik deitu ninduten, eta hau aurkezteko, eta ni enpresa honekin ja aurretik lan eginda neon, eta santziaten, emakume bat eskatu digute. Eta sanun, bale, baina ez zaude ni deitzen profesional ona naizelako, baizik eta emakumen artean zure lehendabiziko aukera ni naiz, baina baldintza hori dalako. Bestela, seguraski zure lehenengo aukera, gizonezko bat izango zen, bigarrena, inkluso hirugarrena. Ze ondo dago diskriminazio positibo hori, baina nik uste baita ere oendik ere aratago jumbargea. Aratu mardeu mentalidade hori. Bai, kontzientzia lana pila bat falta da. Batez ere, ez emakumea zarelako puntuk emango diate, eta ordun ez. Osea, Zer, oendik ere hori somatzen dut, eta sekulako amorrua ematen dit, nire horrek. Ni profesionala una naiz, eta gainera izan zen, ekitaldi oso, ekitaldia berez errisa zen, baina pixka desastre izan zen beraien aldetik gidoiarekin eta aztakize, eta aizu, txapita, oso ondo egin nun, eta salbatu egin nien.
Eske hola da, eta esatezu, baina ez duzu ikusten. Ja. Porque hurrengo ekitaldian, ez bali bada emakume bat izan behar, parte hartu behar duna, edo aurkeztu behar duna, ez nauzu deituko. Claro. Gizonezko bat izango da. Claro. Zergatik, porque beraiek dira gizonezkoak, ia 60 urteko gizonezkoak, eta horrela funtzionatzen dute. Horregatik, bai, total. Belaunaldi berriekin hori aldatzen goaz, ez da, hori da. Kontzientziatu behar da, batez ere ekoiztetxei, ekoizlei, hau ez dela puntuak lortzeko, baizik eta praktika on bat sortzeko orokorrean, eta dena elkartasun batean lan egiteko, eta berdintasun batean, berdintasuna lortu behar da. Zu, ate joka juntzarenean, zure proiektuak aurrera emateko, eta horrela, zailtasun handiak topatu dituzu, ez dakit, emakume izatagatik, edo gazteagoa izatagatik, edo ez dakit. Naiz behin ere ate joka jun horregatik. Osea, banekielako, zein zaila izango zen, eta nola dagoen sistema hau eginda. Horregatik sortu nun, ni neria, eta ni nire proiektuak ateratzen ditut. Baina bai, nik ikusten detela, adibidez, ekoiztetxe handiak oraindikan segitzen dutela gizonezko zuzendariak jartzen, argazki zuzendariak gizonezkoak dira, musika konpositoreak gizonezkoak dira, eta puntuak lortzen jarraitzen dute, ze finantzak eta puntuak asko dira, beraien esperientzia asko balio du, euskerazko edukia egiten dutelako, eta orduan, emakumezkoen puntuak geratzen dira anekdotikok bezala. Orduan, hoi oandikan ikusten da. Eta ez dago hain landuta, beraien burutan, nola lortzen dan berdintasuna. Eta berdintasuna lortzen da, jartzen, emakume gehiago zetean jartzen. Orduan, hortxe gaude, handikan borrokatu behar da. Eta zenolako borroka, Bai, ze, kriston aldea dago, nik egon naiz, set batean, 40 pertsonetikan bakarrik 32 gizonezko zian, eta bakarrik 8 emakumezkok. Eta gero, beste set batean, 30 pertsonetikan, 25 emakume, eta 5 gizon. Aldea? Ez dago koloreik. Zezentzutan, adibidez. Elkartasuna, eta sororitatea, eta laguntzeko prest. Nik ustet, zineman antzinatik datorkigun sistema hau dala jerarkikoa, militarra, oso maskulinizatuta dago. Eta batez ere gizonezko gustatzen zaie sistema hori, gustatzen zaie. Behaiek dia... Onura ateratzen duten. Bai, behaiek dia egiten duten sistema hori. Orduan, ez da, jerarkiko hori, militarizazio hori, ja ez da oso, ez du funtzionatzen. Horizontalki egiten balima dugu lan, denek lagundu, elkarlan batean, kriston diferentzia dago. Ja, baina batzu privilegio galtzen dituzte, eta ez dakit claro. Pres dauden batzuk hortarako. Claro. Hor bestegako bat. Zu guain, beste proiektu bat duzu eskuartean. Bai. Lamiak, ez da? Zemuz. Doa. Bueno, ni ama izan ez bitartian, ordu lamia da pausa. Pausa txiki bat indet lamiakin, baina oso ondo atera, oso ondo arrankatu genuen, 3 urteko garapena izan genuen, oso ona, pausa, eta guain hasigea beste, 2 urte faltako zaizkit garapena bukatzeko, eta ja koizpena. Zergatik esaten den garapena? Ze oso zaila da, zaila da, pelikula bat aurrera ateratzea. Oso. Nola da pelikula bat aurrera ateratzea? Ez jankitasunetik galdetzen dizut, benetan irati. Lehenengo, bai, gidoia ondo prestatu behar duzula, eta horrek denbora behar du, ez? Egosin behar duzu ondo, ezin duzu hola idatzi edo zer gauza, egosin behar da, laborategitara joan behar da, rekorrido bat izan behar du gidoi horrek, porque bestela, barkatu baino kriston kaka izangoa, hauser que seas, ez dakit ze gidolari famatua, baino, gidoia ondo landu behar da. Behin gidoia lantzen dezunen, orduan hastezea puntu sistema zoragarri honekin. Dala, oso, ez dakit nola deskritu, daukagun sistema da. Eta hola segarreta dago, ez gaude sistema kapitalista batean ez dare,
gu laguntza behar deu, kulturak laguntza behar du, estatuaren laguntza behar du, eta xaukena xauk. Orduan, bueno, bale, bale, pasas por el aro, hortikan pasatzen zea, bale, perfecto. Claro, sistema hau, puntuk lortzeko behar dituzu, bai, laburmetraiak eta pelikulak. Baina nola ingozu pelikula bat, ez bali maukazu pelikula inda. Claro. Orduan da, metazine, como... Orduan, da gauza oso arraro bat, orduan, claro, laburmetraiakin behar dituzu, puntuak lortu, eta nola lortzen dituzu laburmetraietan puntuak? Pues, festivalak eta rekorrido bat izaten. Claro, hori denbora da, eta urteak, eta hilabeteak, eta orduan, konturatzeako, 6 urte pasadira, eta zure pelikula guendiken ez dauka finantzaketa. Orduan, claro, oso... Claro, izaten da orduan, ikusten dudanez, bide nahiko luzea, ezta? Maratoi bat. Maratoi bat. Claro, eta ze pasatzen da finantzazio hori lortzen ez baduzu? Bueno, pues, etxagutezea. Pues Kutsatxoan sartu berriz ere, eta lortu arte, edo? Bai. Wow. Bai. Claro, ezin dezu, finantzaketek gabe, osea, sistema publiko hau ez balima gaitu laguntzen, ez dago beste sistemarik. Hau da, plataformak edo telebista pribatuak, ez publikoak, ez dute, osea, dianak, osea, behaiek enpresa batzuk dia, orduan behaiek apustu egin behar dute, pues, proiektu honetan eta zuzendari on batzuetan. Ez dirua galtzeko, ezek eta dirua irabazteko. Bueno, claro, Irati Santiago, Irati Santiago. Claro, horrek ere eragina izango duzta, izen bat izatea, eta horrek ere mugitzen ditu hori batzuk, ez da? Claro, ez da berdina, Eneko Sagardoi pelikula. Eneko mendi pasada, bizitzu bat. Pues Irati Santiago pelikula bat, en plan, ¿y usted quién es, señor? O sea, en plan, o sea, ez balima zaituzte ezagutzen oso zaila da. Ordu, claro, zaila baldima da, jumeazu, sistema de puntos. Sistema de puntos, puntu gabe puntuatzen gaituzte bizitza honetan, eh? Bai. Bueno, baino, lamiak aterako da. Bai, aterakoa. Karo, pixka, gero pasako zea, musika egiteko gure Victor Sánchezekin batera. Exactamente. Atako da, eta aipatu duzuna, guain ja, bai, hortaragoaz, ama izan zea, ama izan geha biok. Bai, azken aldean horren inguran hitz egiten dugu. Ze zaila den, zure bizitza profesionala aurrera eramatea, eta ama izatea batera, esan nahi zut. Ezer galdu gabe. Bai. Oreka hori mantentzea, batez ere, ez da nire kasua, baina zure kasuan, autonoma izan da. Bai. Ostras, nola egiten duzu Irati? Ez dut egiten. Ez dut egiten. Osea, nire biski, porque biski geukitut. Gainea. Biderbi, 8 hilabete azkote, orduan, guandikan ez nagoa full. Ez nez bueltatu, porque ezin det, literal ezin det, dauzkat niretzako 5 ordu. Eta 5 ordu horietan, behaiek aurtzen egin daude. Eta 5 ordu horietan nik egitet lo imposible. Osea, denetatik. Eta 5 ordu horiek agortzen diranen, listo, nire lan denbora hori agortu inda. Jazta, Irati ama modo on, eta jazta. Urrengo egun arte, 5 ordu horiek lortzeko. Hori da, urrengo egun arte, 5 ordu berriro edukitzen ditut, eta 5 ordu horietan garatzen dut. Orduan, oso zaila. Oso zaila netzako, eta ama guztientzako ere bai. Nire ustez, ez dago sistema eginda konziliazioarentzako. Nire ustez ez dago eginda. Nire ustez, gezurra da. Bai. Da, Ratoncito Perez. Bai, tarrega bezala. Baina eski da, askotan, ni guain kontuatu naiz errealitate ontaz. Ze kanpotik, ez? Claro. Piskat oso ondo gatzea de, ez, porque pioa eta aurreatu deukaso. Ez, gezurra da. Gezurra da, ni konsiente naiz, oraindik ere, sozialki, zenolako presioa dugun, eta baita ere, autopresio hori, sozialki eragina da, eragin bat delako, nola dan, bapatian, ostras, ni bueltatu nahi dut, lehenoko profesional bera izatera, baina eske ezin dut. Ze, klaro, ama naiz, eta denbora hau umeantza dakat, eta zakize, baina gero, eske zakit, ni oso zaila egiten zait. Bi gauzak ezin dira batea egin, nire ustez. Osea, ni konprobatzen nahi naiz, hori, bi gauzak ezin dira batea egin. Gauza bati, osea, leheno geneukan ez, tarta oso bat.
Eta orain ama izan da, osea, ezin dezu tarta osoa lanari eman, eta ez dare tarta osoa zure umeari eman. Orduan, baten bat gehatukoa, zati bat gabe. O lana da, edo umea da. Eta ez dago sisteman ezer egiten duena tarta osoa aukezula zuretzako edukitzea. Eske ez dago. Konziliatzioa ez da existitzen. Ez da existitzen, eta oso zaila da den aurrera matea, gero superwoman izatea eskatzen digute, eta gu ere gure buruari ere eskatzen diogu hori, eta oso zaila da, porque gero frustrazio hori sortzen da, ostras, eske gaur, ez eta aprobetxatu eguna, ez eta ulortu, baina eske, ostras, eske umiai ere, edo umiai ez dit kaso egin, Wow, oso zaila da. Oso zaila da, kriston meritua da hori, baina, bueno. Irati, ez dakit denbora, bueno, eski ya denbora juten nahi zaigu, que pena, inbarko du partxu, ikusten inglesa, Los Angelesa jungabe, mi Cambridge. El first, pues ahí andu, ente creas. Ez Irati plazerra izan da, zurekin hitz egitea oso laburra intzait. Bueno, gure gonbidatuei beti, agurtu aurretik gomendio kultural bat eskatzen diegu. Ah, bai! Aurretik esan izun, ez duin, claro, es que 5 orduetan, denboa hau planteatzeko. Pelikula bat izan daiteke. Hombre, pelikula bat izan. Claro, ez. A ver, kulturalki, ni daukate referentzi bezala, El laberinto del fauno. Oh! Ni, osea, maravilla, la miak hortik dijoa. Entonces que yo esaten. Claro, pues badakizu, la miak ikusteko irrikitan gaude, baina hori etorriko da, pixkanaka, piano, esaten da bezala, xe? Osea, que laberinto del fauno. ETV, please, money. Kolas. Txartela, please. Ez, zorte hon, eskerrik asko. Proiektu honekin, eta etorriko diren guztiekin, eta gora kontziliazio familiar hori, horren aldarrikatuko dugu. Beraz, eskerrik asko, gurekin zure esperientzia eta tartea partekatzeagatik, eta urrun arte. Eskerrik asko izuer. Aio.